Abertzaletasunak iparraldean bari maduro likuaten erronka bat da, kostaldean argik ez, populakuntzaren erdia baino iparraldean kosta bizi baita. Eta hiri haundienak, hiri ektaina esango, haundienak bari maduro Baiona Angelumiak itze, hiri ektainak dira kostaldean dira, zoen daia, Donierritzune, Ziburu, Getari, Senpere, hor, zazpien mila eta maus mila biztanen arteko egiak hor jokatzen dira. Eta hiri horietan abertzaletasuna igotzen ez dain nahinean, iparralde guztiak blokatu egon ditzatik ez, baina ikusten azken fase elektorala aztertzen badu, ikusten dugu gorakadak nagusiak ematen direla kostaldean. Ikusten abertzaletasunak jautsi duela, horietan bat gute zeukan, ez ez, jende batek behartzaletasunari iko zeukan pareta hori ez, ezin ubildu izana eta hori hau txin da, hori argiki, ikusi da. Eta ikusi da hori konfirmatu da bereziki, esanko hautezkunde, 2005-ko hautezkunde kantonaletan, zemakiak ditut gehiago buruan, uste bost kantonamendutan bigarren itzulira pasaziren EH Baiko hautagaiak, hori inoiz ezen gertatu. Eta alderdi sozialistako hauteslegoak esaten dezakegu gutxi gora era egiak dependitzen duzu egitea, baina ehuneko laroita magean bere bigarren itzulean bere botua EH Bai eman zuen, ez? Transbasio hori egiten da, eta ziburua de adibide argi bat, transbasio hori kasik ehuneko egunean egin zen. Zeinan lehen itzulean alderdi sozialista bozkatu zuen jendeak, bigarren itzulean arazoi gabe EH Bai bozkatu zuen, ez? Eta horrek egin zuen, ziburu eskuinaren aintzinetik pasatzea bigarren itzulean 2005-ko kantonamendutan. Jakinez, hautagaia, eskuinaren hautagaia ziburuko lehen alkateak dira zela, eta abertzaletan nirekin dagoen Leire Lakaza autitxia, bi autitxia betzale gira, eta bere izan zen ez. Hori gauza oso adiezgarria da. Fenomeno berria da. Bai, guztiz. Guztiz orain ez da, bigarren itzulira pasatzea hori kostaldean inoiz ezen pasa, eta gainera bigarren itzulian botu transferentzia argi bat egotea, hori inoiz ez da ikusi. Eta hori da, azkaino esaten dena ez, behin bati bozkatzu zula, gero bigarren aldirako nekazte izu ez. Iparraldean, egualdean ez bezala, abertzaletasuna kasik osoki, gara uniko egunean ez esateko, ezkerrekoa. Adierazpen abertzalea ezkerrekoa da. Eta lortu duena mugimendu abertzaleak da kredibilitasun bat lortzea, eta berezki ezkerrean hartzea kredibilitasun bat ez. Sinergarritasun bat. Eta oso irabazi da sinergarritasun hori eta lortu dula azkenean abertzale sozialista bozkatzen pertsonatik esatea azkenean hau egin emango egozuz, hauek emengo egia, hauek emengo gaita zitzitute eta hori ikusten dugu kalean egin nekin zituzunean da esan, zuek bai, zuek eta ez da jende bortxasak zuen, ez da abertzale bilakatu den jendea. Nintzatik araino joango, ez da horrein hori gertatu, denborarekin ustez gertatu ditza, ez da horrein jende abertzalea bilakatu da, baina dasatu duena ezkerteak garrinez, eta azkenetan konfiantza gehiago maten jote ezkerkean EH Bairi alderdi sozialistari baino ez.